Kaixo, bideo honetan desertaltze erasoaren ariketak egingo ditugu. Hasi aurretik pare bat gauza komentatzeko. Bata da, bideoaren deskripzioan dagoela jarrita ariketa bakoitza zen momentutan aztertzen den, beraz. Bideo guztia egiteko zuezetan segituan begiratu, edozein momentutan zuek nahi duzuen ariketara joateko bidea izango duzue. Gero, ariketa hauek nahiko aurreratua dira, beraz, komentatzen dizuet denbora izatea ariketa bakotxarekin, eta ideia honi esaten da posizioa tablero baten jartea eta tablero horretan pieza mugitzen joatea. Buruz variante guzti hauek kalkulatzea nahiko zaila izango bai da gure mailako jokalarientzat. Orduan, goazen lehengo adibidarekin. Hau da posizio bat, non beltzek usten zuten zurien hurrengo jokaldian eta gero alfila joango zutela. Alfila mehatzatuta dago, bai peoi hau eta bai erregina eta dorragatik. Eta zuriek beltzek usten zuten barkatu, adibidez, holako jokaldi bat eta gero, beltzek alfila rekuperatuko zutela eta geldituko zirela material aldetik gutxi gora bera parekatu, eta kasu honetan peoi bat gehiago dute beltzek. Baina ziren konturatu, eta zergatik da hori, alfila retiratzen badugu, erregina hojan aldutelako beltzek ez ba. Eta zer gertatzen da zuriek hori gertatu dadin erregina jaten badute, dorrak erregina janda gero, alfila biltzatua dagoelako, mugitzen bada, beltzek xake ematen emango dutelako azkenengo hilaran. Baina zuriak posizio honetan sartu horretik ikusi zuten izango zutela desertaltze erasoa den bitartez pieza salbatzeko aukera. Eta ez hori bakarrik, baizik eta oraindik material gehiago irabaziko zutela. Orduan, jokaldia zein da? Alfil zazpi. Zer gertatzen da? Hemen aukera ezberdina daudez ba. Erregina, ezin dugu gune dugun lokura mugitu, hiltzatua dagoelako, erreginagatik, orduan beltze pentsa dezakete erregina jana dutela, baina ez da holan ez ba, zergatik erregina beltza den jokaldia eta gero, zuriek xake ematen alduko dutelako goiko hilaran. Beltze duten beste aukera bat zein da? Zaldia jatea. Baina zer gertatzen da zaldia janda gero? Zuriek torrearekin erregina balta jango dutela eta kanbio hauek eta gero geldituko direla erregina batekin torre eta pei baten truk. Orduan hemen, baltzentzat erresistentzia gehien ematen duen jokaldia, zaldia F0 mugitza da. Horrekin, zaldiak erregina baltza mehatzatzen du, orduan zuri ikusi behar dute zein jokaldi honena. Eta jokaldi honena zein da? Erregina jatea. Egia da, horrekin, zaldiak erregina jaten duela, baina ikusi zer gertatzen den. Dorra jaten du, dorra berreskuratzen dute, baina alfilarekin bigarren dorra jaten dut. Eta erregak alfila jan eta gero, gelditzen dira, dorre bat gehiagorekin ez ba, eta horrekin
partida irabazteko abantaila nahikoarekin. Goazen bigarren adibidera, hau adibide errazagoa da, eta ber ikusten duzuen, desertaltze erasoa zein den. Pilta bezala esango dizuet, alfil honekin gertatzen dela. Ikusi duzu zein den, ikusi alfila D batera mugituz, alfilak erregina mehatxatzen du, eta dorrak alfila. Erregina balio handiagoa duenez, erregina jarri beharko dugu leku seguruan, eta hori eta gero, dorreak alfila jango du. Hurrengo ariketa berriz ere, zailtxoagoa da. Ikusi behar dugu hemen, orain alfil hau dagoela, baina alfil hori ez balego, F6ko dorrea, gure bi piezak atakatuko zutela, ez ba? Orduan, apurtxo bat hori izango da gakoa. Lehen mugimendua, F6 da, eta hemen, zuriek aukera bidituzte, ez ba? Peoia jan behar dute, lehen esan dugun bezala, alfila mugitzen bada, dorra jango genuke. Orduan, peoia jateko, aukera bidituzte beltzek. Jan aldute alfila edo zaldiarekin. Zer gertatzen da alfilarekin jaten badu, berriz, dorra jango dugu. Eta horrekin, alfil baten truk, dorrea irabaziko dugu. Orduan, badirudi, zaldiarekin jango dugula, jan beharko dugula peoia, baina orain zein da zurien jokaldia, E-bosteko peoia jatea, zaldiak erregina defendatzen du, beraz erregak ezin du erregina jan, erregea horra joan besterik ez du, dorreak alfila jango du, eta hori da gero ikusi zer. Eta orain, beltzek dorra jaten badute, zer gertatzen da, jak ematen dugula hemen, eta hori eta gero, G6ko dorrare jango dugula. Goazen hurrengo ariketara. Hau ere izango da desertaltze erasoa, baina desertaltze eraso hori preparatu egin behar da. Beraz, lehenengo jokaldia, esango dizuetala peoi hori jatea, eta zer gertatzen da, ez badute jaten erregeak, peoi bat gratis izango litzateke, orduan ikusi behar dugu zer gertatzen den, errege beltzak dorra jaten badu. Dorre honek jake eman dezakela G3an. Orain, 3 aukera ditu erregeak. F8 badoa, jokaldi batean sak ematen diogu. Nola? Alfilarekin. Jake da, lauki honetara ezin da etorri D6ko zaldia dela eta G-zutabea dorreak kontrolatzen du. Beraz, erregea horra eramatea, ez da ideia ona. Beste aukera biditu, ez ba? Zer gertatzen da H8 badoa? Orain desertaltze erasoa dator. Eta zein da desertaltze eraso hori? Zaldiarekin
F7 jatea jake emanez, dorrak zaldia jan dezake, baina orduan gure alfilak erregina jango du. Beraz, hori gertatu ez dadin, erregea H7 mugitu behar dugu. Baina, orain zuriek dut aukera erregea H8 bultzateko zelan, jake emanez. Bai hor, edo bai D3an xake eman da, erregeak, beltze parkatu, erregea H8 eraman behar dute, egia da, jarri aldutela bere zaldia hor, baina orduan zaldi bat irabaziko nuke, eta erregea H8 badoa, balen gertatu den bezala, desertaltzera zoa dator. F7 jaten dugu peoia jake emanez, dorrak zaldia jaten du, eta guk alfilarekin erregina jango dugu. Hurrengo ariketa, hau ere zailtzoa da, eta hemen pista da, azkenean pista izango da, zaldi honek ez duela aukiko laukiri nora joan. Baina hori gertatu aurretik, gauza asko gertatuko dira, orduan. Goazen apurtxo bat posizio analizatzera eta ikustera. Vale. Nire lehen bururatzen zaidan jokaldia, da jokaldi hau egitea, zeren eta alfila hiltzatua dago. Orduan, beltzek alfila defendatzen saiatzen badira, guk dorrea, bigarren dorre igo dezakegu 8. hilarara. Baina jokaldi hori baino bea, da D2an jatea, ez ba? Eta horrekin badirudi, errega mugitzen dugu, eta gure mehatxoa zein da? Gure mehatxoa da dorrarekin, F8an jatea, eta xake bat izango litzateke. Zein da beltzek xake mat horretatik defendatzeko duten aukera, edo era, zaldia hor jartea. Alfilari bidea moztuz. Zer gertatzen da nik saiatzen banaz dorrea azalbu jarten, jake matea dala hor. Jake maten diogu, alfila defendatua dago, lauki horretara ezin da joan, eta ona ere ez dorra dela eta lauki hori alfilak kontrolatzen du. Beraz, esan dugu. Alfilarekin jokaldi hori egiten badugu, guk dorra jango dugu, erregea etorriko da dorraren bila, guk derrigortuta gaude zaldia rekin babestera, zuriek dorra jango digute, eta gu jokalde hau eta gero, egia da zuriek abantaila dutela, baina oraindik partida luzea geratzen da. Beraz, alfile 6 ez da dagoen jokaldi hoberena. Jokaldi hoberena nola hasten da? Dorrea jan da. Dorra jaten digut alfilaren truk. Zer gertatzen da guk dorra jaten badugu? Desertaltze eraza datorrela. Alfila H0 mugituz, xake eman dugu, eta dorreak dorre beltza mehatxatzen du. Baina egia da, kasu honetan, erregeak
dorra defendatu dezakela. Hasieran esan duan moduan, ariketa honetan gako izango da, zaldi honek ez duela nora mugitu izango orduan. Ikusten dozu orduan zer egin behar dugun? Dorra jan eta gero gelau mugituta zaldiak. Bilauki ditu nora mugitu, parkatu 3, baina 3etan zurin alfilak edo peoie jaten dute. Vale. Urrengo ariketa. Hau ere ikusgarria da, zeren eta ikusi zer gertatzen den. Nik erreginaren zaldia jaten badut, beltzek jan aldute zaldia, zer gertatzen da orain? Orain desertaltze eraso etorriko litzateke ez ba, dorra belaura mugitzen dugu, erregari xake emanez, eta errega mugituta gero, alfilarekin erregina jaten dugu eta pieza bat gehiago dugu. Badute beste aukerarik beltzek? Dorra jan aldute, ez ba? Zer gertatzen da dorra jaten badute? Momentuz, beste alfila umeatzatzen dute. Baina zer gertatzen da guk alfil horrekin erregina jaten badugu? Ba beraiek peoiarekin erregina jango digutela, eta horrekin berak dorra dute eta guk alfila. Beraz, beste aukera bat topatu behar dugu, eta zein da beste aukera? Edo zein da jokaldi hoberena? Peoiarekin 6 peoia jatea. Eta hemen zer gertatzen da? Dorrarekin jaten badute, guk xak ematen dugu beko hilaran, beltzek elurte beste aukerarik dorrarekin tapatzea baino, guk dorra jango dugu jak emanez, errege beltzak erregina zuria jan behar du derrigorrez, eta guk azkenean alfilarekin erregina beltza jan dugu, eta geratu gara alfil bat gehiagorekin. Vale. Baina agian honor oso adi egonda eta ikusi du hemen dorrarekin jan dugula, baina zer gertatzen da errega ora mugitzen badugu, zuriek jokaldi hau dute. Eta zer lortzen dut honekin? Z8ko dorrea mehatxatzea, eta ez mehatxatu bakarrik, baizik eta xake bat izango zela. Torrori defendatzeko lauki bakarra beltzentzat H8 da, baina hor alfila jango luke, ez ba? Eta adibidez, hor debatean jake mateak ez dio balio. Dorra mugitzen du momentuan, guk dorra edo alfila koronatuko dugu, dorra edo erregina parkatu, jake emanez, eta xake mate etorriko da. Vale, urrengo ariketa. Hemen desertaltze erasoa dago, eta desertaltze mugitzen den pieza zaldia da. Kapasa gara ikusteko zein den mehatxua, zein mehatxu sortuko duen zaldiak. Zaldiak G bostera mugituz, zer mehatxatzen du?
erregina apoiatzea, H7an, xake mate moteko. Zer gertatzen da peoiarekin jaten badute? Ba, guk ematen dugula, eraso bikoitz bat egiten dugu, alfila janda, errege eta erregina mehatxatuz. Eta esan dugun bezala, alfila jatea ez da soluzioa, zeren eta xake ematen dugu, erregina defendatua dago, laukia kontrolatzen du, eta beste F7ko laukia, zaldia kontrolatzen duenez, xake ematea da. Goazen hurrengo ariketara. Bale, hau oso zaila da eta adibidearen amaieran emoten den posizioa ere ulertzea oso aurreratua da. Orduan, hemen zer proposatzen da zurientzat peoi hau jatea. Zaldiarekin jaten badute zurien zaldia, dorra galtzen dute, ez ba? Orduan, zer pentsatu dezakete beltzek? Ba, hori jaten bat dute dorrea, zuriak, dorre barik gelditu ez bain nahi dute, ba, jan egin barko dutela, ez ba? Baina zer gertatzen da? Zaldi hau xakerekin jaten dutela. Orduan, errega hona etorri barko da, zertarako dorra jaten dudanean, haurek ere zaldia jateko. Eta hemen liburuak dio, erregea F8era mugitzen denean, xak hori emango dugula, beltze zaldia jango dutela, eta guk erregarekin dorra janda gero, posizioa oso bentajoso, posizio honetan zuriek abantaila oso handia dutela, eta ba, ondo jokatuta irabazingo luketela. Gure mailan, ba, egia da zuriek peoi bat gehiago dutela eta dituzten peoietatik hiruk ez dutela oztoporik, baina ba ez da erreza izango posizio hau irabaztea. Bale, hau ere adibide polita da. Ikusi zer gertatzen dan. Alegin dugu naz, dor horrekin, azken ningo jaran, xake ematen. Eta zeran hartzen da kombinazioa, ba dorrea janda. Dorra jandi gutenez, ba guk berrezkeratu beharko dugu materiala. Baina orain zer dator? Jokaldi hau. Jokaldi hau oso gogorra da, zeren eta orain mehatxua zer da? Dorrarekin zaldia jatea, xake emanez. Orduan, zuriek zer egin beharko dute? Barkatu, zuriek. Beltzek zer egin beharko dute? Orduan, barkatu. Lehenengo azalduko dut. Mehatxo hori da, ez ba? Orduan, ez du balio... Bueno, ez du balio... Zer gertatzen da... Barkatu. Zer gertatzen da beltzek alfila jaten badute? Guzaldia eta janda gero, egia da erreginaz babestuko direla, baina guzti hau eta gero zurik gaukiko dute dorrea eta peoia alfil baten truke. Eta posizio honetan, ordua zer izango zilitzateko nira baltzentzat, ba, be bateko dorrea jan, zuriak erregina jaten dut azkenean, eta ba orain, zuriek
dorre bat eta poi bat dute, zaldi baten trukea. Goazen azken 3 ariketetara. Hau ere ez da samurra izango soluzioat aurkitzeko. Zein izango da desertaltzerazoa? Zaldia elaura eramatea. Orain, dorreak, zutabe honetan, alfil bi hauek aukiko ditu helburu moduan, orduan. Zer gertatzen da? Zaldia elaura mugitzean, D6ko erregina mehatxatzen du ez ba. Orduan, erregina mugitze nora mugitu daiteke, erregina bakarri mugitu daiteke, B-laura. Baina zer gertatzen da B-laura mugitzen badugu? E-bosteko zaldiarekin C6ko alfila jaten dugu, erregina mehatxatuz. Eta erregina mugituta gero, zaldi hau adibidez hona ekarrita, pieza bat gehiago dugula konturatzen gara ez ba. Orduan, posizio honetan, zaldiak erregina mehatxatzen du, zaldia jango beharko dugu ez ba. Orduan, ze jokaldi dator? Dorre, zaldiaren laguntza C6ko alfila jaten du. Eta ez bakarrik erregina alfila ere atakatzen ditu. Orduan, erreginak ez du laukirik non alfila ere defendatuko duen, beraz bere burua, egia da bere burua, babesan jartzen duela adibidez D-bostera mugituz, baina orduan dorreak. C6ko alfila janda, berriz ere zuriak, geratu dira, pieza bat gehiagorekin ez ba. Eta zer gertatzen da beltzek hemen adibidez eraso bikoitza ematen badute? Zaldi hau jan dezaketela ez ba. Orduan, kombinazioa guztia gertatuta gero, zuriak pieza bat gehiagorekin geratu dira. 275. ariketa. Hemen, hau ere oso adibide ona da. Seksak aukera eta desberdin daude, eta ikusiko dugu zer gertatzen dan. Egia da, lehenengo jokaldia aurkitzea, ez dela bat ere erreza. Baina gauza zer da, adibide honetan gauza zer da, desertaltzerazoa egiten dugunean, mehatxu nagusia dela, xake ematea. Jokaldia hau da. Orduan, dorreak erregina mehatxatzen du. Ze aukera ditu erreginak? Dirudienez, sinplena, dorra jata litzateke ez ba, baina zer gertatzen da orduan? G7an xake ematen dutela. Erregina ezin da jan zaldia defendatzen duelako, G5 laukia zaldia kontrolatzen du, eta H5 laukia peoiak. Dorrea ez, baina erregina ere jana aldut ez ba. Zer gertatzen da erregina jaten badute? Gu jaka ematen dugu. Aukera bakarra da erregina jarta erdian, ziklauki hau
eta hau zaldiak kontrolatzen ditu. Baina hemen nahi egon behar gara, erregina dekin babestu ondoren, jokaldi ona ez da erregina jatea, gaur jango dute zaldia, eta zaldi bat gehiagorekin geratuko dira. Zein da jokaldi irabazlea? Ba, G5, eta G5ekin xake mate da. Erreginak ezin du peoia jan, hiltzatua dagoelako. Eta erregea ezin da joan G6 eta erregearekin ere ezin da jan G5eko peoia, zaldiarekin defendatua dagoelako. Beraz, begiratu ostabe, zaldia ezeira, erregina jaten badugu, xak ematen dugu hor, estaltzen da eta erregina jan beharrean, peoia aurreratuz, xak ematen dugu. Eta azken aukera zein da? Ba, zaldia jatea. Ja, zaldia jaten badute, berriz ere xak ematea dago jokaldi batean. Zein da jokaldia? Torre H3. Laukibi hauek orain erreginak kontrolatzen ditu, eta H zutabea dorreak dominatzen du. Beraz, xake ematen dugu. Eta azken adibidea, hemen, soluzio bi daude, eta biak partida irabaztera eramaten dute, baina batak hobea da, xake ematen du 3 jokalditan. Egia da, xake matera eramaten duen jokaldia, niri nahiko zaila iruditzen zaidala, baina badago, desertaltze erasora eramaten duen bidea, usten dut ikusteko gai izango garela. Alfilarekin H7 jake ematen dugu. Zer gertatzen da F8 badoa? Xake mate dala zaldia D7 eraman da. Errega ezin da G8 joan, eta zaldiak xake eman dio. Zer gertatzen da? H8 badoa. Ba, xake emango diogula, derrigorrez jan behar du alfila, eta orain desertaltzera zoa dator. Xake ematen dugu, eta naiz eta zaldia jan, guk erregina jango dugu. Orduan, eta zuzenean alfila jaten badute, gorain ikutsu dugun moduan, desertaltzera zoa dator, zaldia mugitzen dugu G5-era, xake emanez, eta hurrengo jokaldian erregina beltza jango dugu. Eta honekin, ikusten da, zuriek erregina bat gehiago dutela, zaldi bat eta alfilaren truk. Baina, posizioa sakonago ikusten badugu, aurkitu dezakegu, xake mate bat 3 jokalditan. Nola hartzen da kombinazio hori? Zaldia G5-era mugituz. Erregina matzatzen dugu, eta erregina galdu nahi ez badugu, aukera bi ditugu, ez ba? E3ko erregina jatea edo H4koa jatea. Zer gertatzen da erregina jaten badute? Ba, guk horriz diogula kasorik egingo. Guk xake matea emango dugu. Nola? Ba, hasieran ikusi ditugun varianteekin, orain, alfila H7 eramatean, zaldiagatik dago defendatua, beraz,
erregeak ezin du jan. Orduan, errege beltzak bi aukera ditu, H8 edo F8 mugitzea. Gaina lehen ikusi dugu, zer gertatzen zen, F8 badoa, zaldia D7 mugituta xake mate izango da, eta H8 badoa, zutabeko zaldiak xake emango dio eta xake mate izango da. Honekin amaitu ditugu ariketak, eta, bueno, hurrengo gaira pasa gaitezke.